Nola etorri zitzaizun burua? Kanta hau egin barra dokaz eta nahi da ez grabatu gainez. Melodia atera nion eta gero hasi nintzen idazten eta identitatean eta askatasunan gaia bai sartu etela lehenautik, baino hau oso zuzen dijoa. Bai argi neukela kontzertukin behar banitun, baina letrak ere izango ziela aldarrikatza jegok. Azkenen ere historia kontatzen dut eta nik uste jende askona ere Lady Gaga figura hartzen detela esperantza emateko jendei, azkenen bereak Lady Gaga asko indo komunitatean alde. Nik arnastu idatzi nonen neon puntu baten nire orientazioekin ez nahi hola inseguro, bai idatzi nola gero arnastu entzuten batzu badijo horren ingurun. Norbera izatea eta hori guztia, baino horregatik sartu ez baita abesti hontan lotura horiteko eta idatzi ja ez dauketelako beldurrik eta ja esan dut todo nada, orduan ja nijo atope. Gustatzen zait asko, gaina erdera sartu dut esaldi bat dela mela sudato, eta iruditzen zait definitzen dola oso ondo etapa berri hau, eta eski me encanta. Nola esango dira Odiken kontzertuak? Oso pentsatuta dago kontzertuaz, azkenen hortako indu baita diskoa, besti berri guztik hortako die, eta bai kontzeptu bat pentsatuta dauke, hori ez dut esango, baina oso kontzeptu hona da, ez dut haindik ikusi inorrekin donik. Zeu zer desberdina ikusiko dugu, orduan? Bai, nik uste bai, Euskal Herri mailan Nikola, ez da, azkenen ni bakarriko nahiz estenatokin, bisualekin, baina bai kontzeptua dela oso hori festa bat. Ni nahiago etori sorpresa izatea eta kontzertutan ikustea ze kontzeptu da, baina nik uste baita nire jarraitzaile ez danak ere, kontzeptu honegatik disfrutatuko dela asko kontzertua. Zergatik jarri behar diozu diskoari Bonjour izena? Arnastu kaleratu nonen, pentsatu non disko bat kaleratuko banu Bonjour deitzen nahi nola, eta Bonjour deitzen da lehenengo albuma dalako eta kaixo esateko, baita ere fonetikoki asko gustatzen zaitelako eta gero ja kontzertu izena jarri behar zitzaionen, nik esan nion Carl Watermarkei nire albuma Bonjour nahi nola deitzea eta baita ere grazioso egite zitzaigun deitzea Bonjour Tour, rima bezala egiten dolako orduan, ja izan zen gauza bat superpolitia eta nik uste non kostako zitzaiala disko baten izena pentsatzea pilo, baina izan zen beti hanik ondala hor bezala. Eia disko prestatuetela kontzertutako, orduan hori bai izan da oso divertigarria esan lehenengo prestatu kontzertu guztia eta gero hortik atera singleak, eta orduan horrek sortze prozesun nik uste irikizkitela ate piloa, eta hori izan da oso askea sortze prozesua eta oso desberdina, esango nuke. Konta ikusi bizko bat kanta honen historia, drama stop. Nik uste izenburuko oso argi esaten dola abesti honen helburua zein dan, eta bada rollo txarrak alde batea uztea, eta behin rollo txarrak eta energia negatiboa alde batea utzita saiatzea zorion aurkitzen eta hortako drama guztia jutea. Eta pixkat hori da bestin helburu nagusia eta hori da bere bizkarrezurra bezala drama guztia juteko eta pozik bizitzea. Kontzertu guztiak hemen aurkeztuko ditugu, beraz lehenengoa, hemen bertan da eta joaten nahitzen zu primera filan, Primera filan, eta haizu kamisetak eta ere jarriko dituzu salgai? Momentuz ez, baina gero ikusita kontzertu narrera eta guztia igual izan daike aukera batze. Imaginatu kamiseta bat jartzen dela Odik marikon, alda izan oso divertigarria.